2019 korrika. Excuse me. Heldu da guztion andereñoa. Adi, adi, pasatuko dut zerrenda. Jesui, matmoazel, olala. Fati, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa, tiritapa, lortzen mereziduguna. Martxan jartzen azteko egin zazuklika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausuz, pausu, gure ritmora. Mire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, nola da. Chao. Gure ritmora. Klika, korrika. Klika, gure ritmora. Klika, korrika. Klika, korrika. Kaira, bero, beroa. Orain, orain goa, gero, gerokoa. Oreka ez galtzeko narri zendoa. Hauze da gure leloa. Popo posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea. Bra, bra, praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea. Ei, lantalan, banaka taldean. Aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da. Korrika datorrenean. Zugabe, zugabe. Hau ez da posible. Orain gaur eta hemen. Dena da posible. Ble, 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 ble. Ritmora, klikiti, egin klika. Mire, zure, gure ritmora. La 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 la. Gure ritmora. Amara emat, Fermin nola da. Ez aiesu nola da. Gure ritmora. Klika, korrika. Klika, gure ritmora. Klika, korrika. Klika, korrika. Klika, klika. Altza eskerreko besoa. Eskerreko besoa. Klika, klika. Orain altza eskubikoa. Zoen dantza kulturaren gorputzean Kantabriko brisa bardetako zertzoa Gure borrokatiko jarretzeko auspoa Pistazituko duen matxapestu dadila Herri feminista taskearen aldetita Zekukoan eskatzari eman gorioten Hamameka osatzatu dezatela ozen Atekta sentitzeko Komunikatzen den herri bat ezaino izatituko Herri beratik la furia banator korrika batu... Euskara buruan eta oan Ka, klika, zupipe, superipe, korrika. Osondo, klika, superipe, korrika. Au. Gora, klika, korrika. Osondo. Korrika, korrika, euskaraz, klika. Zure buruari eta zabaldu euskera munduari. Osondo! Korrika egin eta euskarari klika egin. Osondo! Klika, klika badatur korrika. Klika hogeita bat garren korrika. Osondo! Eta bost urteko emezpak ere irakurriko ditu. Ona, ona, euskara gora. Bihotzean euskara, euskara aurrera.